Jaixak sortu zen, eta helburua jarraitzen da bizaten Eibarko herriari emoteko jai alternatibo eta independientiak, eta azkenean herriak soilik jakin alda belako gustatzen jakona nahi da bena, eta horixe. Gure arteko harremana ona dela, sanoa dela, ondo pasatzen dugu azkenean, ez? Horrek igual bultzatu aldotzu gehiago Jaixaken parte hartzera San Andres batzuen montajian, San Juanetan, Arratietan. Gero batzutan normalian bilera irekiak eta hemen itzen ditugu. Nik uste dut hor bi arrazoi dagoela, bat igual pertsonalagoa izan aldala, dauen kanpotik ikusten den girua, eta gero bestia izango zen motibo ideologikoa eta gehiago igual bebai bultzatzen da bena, ez? Jai eredu alternatibo batzuen alde itxia, jai eredu feminista, herriko eta parte hartzaile batzuen alde itxia. Aktiboki momentu honetan San Andresak antolatzen gauz 10-15 pertsona, baina egia da, disponibilitatean arabera funtzionatzen da bela, azkenean Jaixak ez da militantzia oso estriktua, bakoitzak aportatzen da aldabena eta aldabenian. Lantaldeka antolatzen gara, eta beti dauz lantaldiak, bai jai txiki bat bada, bai komunikazio lantaldea arduratzen dena kontenidua sortzen, Instagram, Twitter, Facebook eta sare sozialetara igotzeko, gero burokrazia udalakin harremanetan eta egoteko, txosna lantaldea, pedidua, txosna, montajia, turnuak itxia eta gero kontzertu lantaldea, nahiko pila lantalde dauz beti. Igual gero lantalde bat sortzen da, ze dauz jokuak, orduan joku lantaldea. Lehen gekagun ohitura biltzeko ostiraletan, hemen Txantxazelaien, baina, entxe ikusita, batek ezin dabela bestiak, moldatzen gara, eta jende gehien bildu algaren momentuan, eta hori, aste arte, aste asken eta bai. Pandemiak eragin daudela talde asko moduan, ez? Ahuldu dozkula bai pertsonalki eta bai talde moduan, ez? Hasieran egon ginean konfinauta, bai itxen genitxula bilerak, jarraitzen genuen bilerak itxen telematikoki, inkluso etxealdi garaian egon ginean ingenuen erresan dako eguna. Bakoitza jarri genuen altaboz txiki bat lehiuan, lausagun genitxun danen artean, eta hori. Naizta egoera esan nona, behintzat gure artean bazegoala hor batasun pixka bat. Ointxe jende gutxio gauz, inkluso, ja dira lehenengo txosna jarriko dugu zenak COVID eta gero. Nik uste dut badakagula herrien babesa, ze azkenean aurretikan egon diren Jaixakeko kideak landu dute hori pila bat eta uste merezita lortu dutela herriak. Ez soilik babestia, baizik eta baita parte hartzia, animatzia, etortzia, eta hori bere gatxikan nik uste aitortu behar datzeula eta eskertzen da lehin duten lan guzti hori. Bai, nik uste dute instituzio publikoen aldetikan, babesa esaten dena babesa moduan, uste dut ezetz. Gainera hoin bastante traba da biz jartzen, txosna aurrera eramateko, kontzertuak jartzeko, ordutegiak, lehen ez eguazen egin beste tirabira, baina hoin bai. Hoin momentuan udalakin bai. Nik uste dut udalakin beti egon direla tirabirak, ze udala da eta jaixak da, dakagu jaiotza guztiz desberdina. Baina uste dut garai batean, zeuazela prestuago elkarlan batean ibiltzeko, eta momentuan igual udalak seguko bai pandemiak ahuldu gaitxu pertsonalki eta ordan pixkat gehiago kostatzen jaku, gehiago kostau jaku hastia, eta ordan ulertu aldugu udalari bai igual agertau jakola eta ez dagoela indarraskokin gauzak antolatzeko. San Andresen harira hasieran nahi zozkoen amabietan nitxi, baina nik benetan sinisten dut, udalan helburua gurean iguala da, dala herriari emotea nahi eta behar da bena. Eta horregatxikan uste dut, heldu halko garela ulermen batera, igual goizeko 8 arte ezin garela egon, horrekin ados gauz, baina Laura arte tabernak irekita dagoen arte nik uste dut udalak esperantza hori dakagu elkarlan hori lortzeko. Jaixakek argitaratuta dakagu egitara, baina hori dakagu
ostirala horretan irekiera usteet. Hori da. Zapatuan nire iritziz kriston kartelazua, osea, tribal eta makonak zera, eta gero udalakin A ber, DJ-a baitza, ekarren me ditxuna bebai, bueno, guri asko ostatza dakuz. Eta gero afarixa beti izaten dela superpolitxa, astelenian hori, beti, bueno, jendia batera, afari giruan, dala olako sobremesa politxoiak eta ateratzen dianak, eta gero egunean bertan zozketa eta pixka maz da relax, badakigu danak egongo dela, kriston resakiakin. Bai, tiketak erosteko taberna batzuetan dauz eskuragarri, Buenos Aires, Guridi, ez dauk zaizoi eta Deporrian. Soldatapeko langileak 10 euro ordaindu behar dute eta 8 eurotan ikasle eta langabetuentzat. Aukera veganoa baitza badao eta orduan zerrendan apuntatzean esan behar da gu jakiteko baitza zenbat egin badon. Jendeak ja bihar da bela lehengo jai giro herrikoi hori txosna batian jartzia, nik uste ja gorputzak eskatzen dozkula, eta hori, gogoa badao.